Osoa! Osoa, cut it up! Amnistía, Osoa! Gabon, eta eskerrik asko bertara azaldu zarete guztioi. Gaurkoan, eta bueno, zorionez, urte hauen ondoren, Markele Ormazabale auzoko bizilagunari lehen harrera egiteko geratu bera. Eta bueno, ezin dezakegu baztu, gazterazetandik, bai auzoko eta bai Donostiko herri mugimenduan lan asko egin duen gazte bat izan dela, baina gogoratu beharko dugu ere 2007an Bilboko La Esperanza frontoian beste hainbat euskal gazterekin batera Seriko kide izateagatik bertan zipaioak atxilotu zutela eta 6 urtetako kondena betetzera behartu zutela. 6 urteak martutene Baldemoro eta Okaineko espetxean pasa ditu eta espetxe desberdinetan hainbat borrokaldi gozerreba egin ondoren zorionek auzoko aldezareko ezkera bertzaleak gure sentimentu osoz berotasunez ongi etorririk beroen amana diogu Markeli, beraz ongi etorri auzoa Markeli. Lehenak senidentzat, faltari gabe, beraiek izan direlako sei urte hauetako desventura honetan lagundu diatenak, bueno, loreak ere, beraiei eskainiko dizkiet.
hitzetan, gutunetan, eta hitzez, babesa eman diaten lagun guztiei ere, zioaki eberai beste besarkada bat, hemen zaudeten guztioi, barruan gelditu diren guztiei, eta batez ere, momentu honetan, zigorraren zain, dauden amabos gazte, gazte horiei eta iber hori ez. Eta batez ere, zorritxarrez, maten du sei urte hauetan ez dela ezer ez aldatu, eta zoriontasun apur bat dugun bakuitzean malkoak ere isurtzen ditugu, eta gaur goizan jakin dugu Urtzi Etxeberria Amara Berritarra atxilotua izan dela, beraien zat ere besarkada handi bat. Zuentzat, eskerrik asko, jota gehi dagozi arte. Barrua sartuko gara, sei urte ondoren argazkiak kenduko dugu, txanpan pixkat eta goazen ospatzera.